Txikitan kirola asko egiten dituzu, baina hau izan da beti, hor, ez dakizu, zurekin eramaten dozuna, eta ez dakizu, utzi dezaket gauza guztiak, arkoa izan dizik. Lagune baina zer deko zuean, egunero joeteko da, berdin zan, festibo, bestieta, egun guztietan, baina zer eko ze, bai aburrimiento, baina guk tertzen ginen oso gustora. Ikusten duzu, pertsona botatzen, eta ez ez unas estatuas, hemen dauz, ni sienten ni parecen, eta gero igual barruen, eso hori da, eta hartzen baduzu pultsazioak diez, en plan, 150, hasi zauz egiten 150 pultsazio eukitzeko duzu. Uf! Claro, jentiek ikusten dutzu, artez, marran, eta botezize botaten, da denpara guztiten gauza berdina eiken, eta ketxapa ez. Mesedez, arku bat hartu da, ber, ze txapa. Arkua, niretzako, nire prolongazio bat da. Nire arkua da ninaz, eta Diana da nire beldurra. Entrenatzailek esate hostan, no es el arco, es el arquero. Ni nahiago nuke mundu guztia arku tiroketa praktikatzea eta kriston reperkusioa eukitzea. Asko maite duenez kirolau nik uste dut, kirolau hori nosbaiten edukiko duela. Botaten doa gaitziak eta entzuten dotzet, Eli. Barkatu, zu beti botaten dozu holan, eta iba. Zer galdera, bai, ez que deko sus palak al revés. Tun! Alderantzik, egon zan arku eta holan eta guzti, rekorde Euskadi. Hau guztitzen da, ja, Elisabet Luengo eta Lidia Kañete, arku tiralariak eta durangarrak biak, 27 urte batak, 52 besteak. Ume koskorra zela hartu zuen Elik lehenengo zarkua eskuartean. Zina esan denbora oso askar pasatzen zabela. Eta legoratzen dut bai, amak torri zela lehenengoko kompetizioetara eta zasi. Egon zara, 3 ordu geldi. Hor, zure argoaz, baina ez da mugitu, ez da egin ez ebez. Claro, eta, eske, hainbeste denbora pasada. Eli eta ni batera hasi ginen, bera 7 urtegaz eta ni 30 urtegaz. Kompetizioetan, Eli betortzen zan, egoten zanuan eskinatxu baten, bera zelan supertxikiz eta. Ni beti ikusten eban Lidia eta bera nik beti gehien gustatzen zitzaidana da bere segurtasuna. Eta hori zan, ni beti horreuki dudan erako referentzia, igual. Eti hostan apretar el culo, irabazteko, claro, lan izen bida beste lan, da bera niri da ni berari, Arkoa erabat bizitza eramateko modua edo erakutsi dit, ze ondo botatzeko teknika oso garrantzitsua da, horren disiplina behar dozu, konpromisoa eta kontzentrazioa bai, eta niri arkoa erakutsi dit balore batzuk gero nire bizitzarako oso baliagarriak izan direla.
Adiz, ikasketan nik kontzentratu dezaket oso ari, orden nik igual egonaz ikasten leku guztietan. Soiz bidai batean eta zauz hor birpasatzen edo azterketen baino 5 minutu lehena zela oso urdurik, nire etxako bazen, jazta, enpate gezi bat botatzen duzu moduen. Jazta, ez dago alde handik, orden horretarako niretzat oso baliagarria izan da. Ingenaria da eta luzeak dira bere egunak. Goizeko 5:00 jaiki eta ez da gaueko 9:00 baino lehenago etxeratzen. Eli ez da kexatzekoa ordea. Ez dut esango ez dela kantxagarria, kantxagarria da. Baina egiten dozuna, disfrutatzen dozunez, jazta. Zuk egiten dozu kompetizioa eta zure aurkakoa bere denbora, 100% arku tiroketa da. Baina horretan saiatzen da, baina bera ez da ingenieria. Ez dakit, bakoitzari tokatzen zaiena. Eliren antzera, Lidiak ere estimu handian du bere arku kutxuna. Esker honeko hitzak baino ez dauzka. Neri arkuak enbostana, lasaitasuna. Betik esaten dute, temporada bete Zaldibarrera etortzeko gezi batzu bataten, saluz, niretzako saluz. Lagun batzuk esaten, ze aspergarria, denpora guztizeni, berdine. Nik esaten dut, etorri, hartu arku bat, gezi batzu bota da, berdine badan ero esan. Da ikusiko zu, gezi guztize, desberdine die, zu zelan postu diepi. Etenbako hobekuntza da kirolariaren erronka. Motivazio iturri berrien bila, zelaiko arku tirora jo du Elik. Kanpoko disiplina hemen Euskadin ez da eskolantzen, baina niri beti taria guai. Hau ni probatu behar dut, ez? Baina joango naz Espainiako txapelke batera hasi ezer jakin gabe eta ezer. Eta horregatik hor 2 urte hor buelta emoten buruari eta COVID-a dela eta ez edo, edo orain, edo bestela, etxien geratuko zara. Eta horregatik animaten az. Eta bere lehen lehiaketan Espainiako txapela irabazi du, ustekabean. Javier Patino, Eliren entrenatzailea, ez dago harrituta. Eli tiene todo lo que tiene que tener una arquera para poder conseguir lo que quiera. Su fuerte es la técnica y un poquito la persistencia. O sea, el no cejar siempre. Un día, un rato malo, es igual. Ella sigue, insiste, se cae una vez y se vuelve a levantar. No hay, en ese aspecto es la persistencia. Y acuérdate, vamos a empezar desde abajo, ya metemos bien el punto de presión y lo mantenemos hasta tirar arriba. Lo hacemos hasta haciendo. Mano arco. Eso es. Diana, amarra, ez da egiten Dianan. Amarra, linea de tiro egiten da. Zezuk hor zauz, eta presentea bizitzen badozu, eta zu dakizuna usten doiozu gorputzari egiten, amarrak irtengo dira. Terden, hori da arkoaren nik ustot zeltasunik handiena. Utsi zuk gorputzari, zure izaeri izaten. Eta hori da bidea. Bakarrik izan. Zeku, kara. Jazta, ez dugu ez gehiago egin behar. Elik asko ikasi du Javierri esker, baina... Yo posiblemente más que ella de mí, sin ninguna duda. A la hora de entrenar con alguien que tiene la técnica muy depurada, es mucho más complicado ver en qué puede estar ese pequeño detalle en el que puede estar fallando, es súper complicado.
a la hora de hacerlo con alguien que te supera técnicamente, aprendes muchísimo más. Ahí te das cuenta de lo que realmente es meter horas, grabar, ver luego en el ordenador esos pequeños detalles, cámara lenta. Tal. Arkoa zure izaeraren refleksua da, ispilu baten moduan. Orduan, zuk egun batean txarto bazauz, txarto botako duzu, edo ez, baina niri arko erakutsi dit niri izaera. Orain modan dagoen mindfulnessen modukoa, ez? Zuk zure izaera bilatzeko modua, niretzako arkoa da. Era bateko meditazio bat da. Ze zu sartzen zara hor erritmo batean, como en un tranta, eta hor erritmo horretan, ja sartzen zara era bateko meditazio berezi bat. Naiz eta konpetitu, gezi bat botatzen duzunan, zu bakarrik zauz, zuk zure arkoagaz eta zure geziagaz. Orden da, erabat zuk zure barrura begiratzeko lehio bat. Evoluzioa edo ez da lineala. Gora bera pilo bat egiten dugu. Eta orden geziaren zikloa eta meditazio hau, aipatuko meditazio hau eren esker, zuk zure gure bere ezagutzen duzu, ze dian ikusten badugu deko X gurutze txiki bat erdian. Eta hori, iai inoiz ez diozu moten. Orden, zuk erreflexio egiten baduzu, esaten duzu. Gehien ez hauz, erratzen, ez hauz zu gure duzuna lortzen, baina politena bidea da. Disfrutatzen duzuna ez da emaitza lortzea, gurutzari emotea. Zuk disfrutatzen duzuna da gurutzari emoteko zeren behar dodan. Eta bide horretan zure burua ezagutzea, geziz gezi. Hori da nik uste dut zure burua eta zure kontzientzia zabaltzen dauena. Eta zure izaeraren pertzepzioa aldatzen duzune. Kirol simple baten, baina zer gehiago da. Horrela bizi izan dodalako. Zara gelditzen hor, azalean, esan ez, ondo botadot, txarto botadot, ez. Zuk botatzen ari zarenean, sentimentu asko etortzen zaizu burura. Eta sentimentu asko zuk kontrolatu nahian edo ezin kontrolatu. Eta borroka hortan, hor da zuk zure izaera ezagutzen duzunean. Gezia botatzez, igual da akzio simple bat, zuri oso onuragarria da. Ni nire burua bestera batera ikusten dut. Askotan gertatzen da, joaten zara kompetizio bat, eta ez da ondo ateratzen, baina hor, kompetizio hori ikaskizun bat ekartzen dutxu, ez? Eta zuk zozer ikasi dozu ara joaten, zozer deskubritu dozu, eta orduen hori niretzako garaipen bat da. Eta agian, eta askotan ere gertatzen da alrebez. Igual irabazten dozu kompetizio bat, baina zuk ez hauz ondo zure buruarekin, eta nahiz eta irabazi, zuk ez hauz pozik. Ez duzu, bale, baina hau ez da nik nahi dudana, hau ez da arku botatzen.
Batzuetan ez tozu topetan lortu bidana. Orduan esaten duzu, baina zer gertatzen da, gaur zergaitik ez, da atzo zergaitik bai. Ni gogoratzen da, ze kursilioen. Mobidu biozu ez dakizet tendoitzek muskulozen oseke, da zu pentsetan, ai, da hori nun dau. Zu lasai, jarraitu botaten gezizek, da baina pentsetan, mobitzen dozule hori muskuloero. Zer dina, da egize da, de repente taka, zabaltzen da holan gauza bat, eta, aiba, lortu hot. Korrika zebilen taku esperoan. Arkoa nire estentzioa da eta konfiantza emoten dutxu. Dena bukatu da. Nire arkoarekin nagonean me krezko. Eta diana da hor cosas pendientes edo ikasketak. Etxien gauza bada, gero urtetan dozunien kanpora beste gauza da, ze hortze, ja, fluyen todos tus demonios, eta horrek ipini bilozu zen orden. Joan nintzen Euskadiko txapelketa batera. Da txarto ez, baina garrafal. Botaten, kanpora gezize lurrera tal, baina zer pasetan da bezko, un kaos. Ikasi behar dituzun ikasketak hor daude, beldurra, seguridad. Hor atxien dauz, ez duzu ikusten, baina batean, pum, hor agertzen dira. Zuk zure beldurrak alde batera usten badituzu, betik egongo dira zurekin, hor, atxean, eta hor zauz motxilan, kiloak eta kiloak sartzen, baina hori hortaz ez dago bidea. Bidea da, zuk motxila hori ustea. Eta horretik zuk saiatu behar zara beldurrei aurre egiten, zintxotasunez, eta hor dau lantzeko prozesua, eta hor ibili behar zara. Garaipena, zer da garaipena? Zer da zuretzako garaipena? Kompetizio bat irabaztea? Agian bai edo agian ez, igual hori izan dizake bideiako geldialdi bat bakarrik. Baina arku tiroketan ikuste dut hori baino askoz be nobleagoa eta zabalagoa dela. Nik hobetu behar doana da nire buruaren pertsepzioa. Ze beti gauzo teknikaren perfekzioa lortu, baina kontrolatzen nintzen, hori erabat gaindituta eukide dezakedala, baina nire buruaren konfiantza hori asko landu behar du. Horretarako joaten zara txapelketara, hortik ikasketak eta etxeko lanak ekartzeko. Arku tiroketa autotransformatzailea. Zuk zure izaera ezagutzen dozu eta ikusten dozunan, hau, bidai bat dela, ze bestela preparatuko zinean konpetizio bat ondo botatzeko eta jazta, lortu dozu, irabazi dozu. Ja, beste zer batera joan, ez? Eta ni badakit hori nire buruan ez da gertatuko. Ni badakit arkoarekin ibiliko nazela hil arte.
Eskerrak bideari